Ogiak izketan baleki mamia kolektiboaren lehen emaitza da. Ogiak izketan baleki segur asko gauza asko kontatuko lizkiguke eta gu ere gauza askotaz enteratuko gineteke. Ahanzturarekin idazten omen da historia eta obra honen bitartez horretaz jabetzeko aukera izango dugu. Kasetaritza performatikoa ere bidugu, lehen da biziko aldiz hemen, Euskal Herrien, eta nik esango nuke Europan ere, eta zer da kasetaritza performatikoa, ba, ikerketa kasetaritza, eta arte eszenikoak nahazten dituen artefakto kulturala. Ba, 1800 eta 36. Urtea, urtean zegoen giroa isladatzea bideoan kokapena egiteko, batez ere ez da oso erraza izan. Bir sortzea ez nola egiten zuten ogixea garai hartan, zelako irinarekin, eta toma horiei esker lortu egin dugu hasierako bideoa sortzea. Obra honetarako hasi ginen eduk egindako gidoi batekin eta bertan Josefa de Mujikaren pertsonaiaren bakarrizketan oinarritzen zen, ez? Eta pertsonai horren inguruan, emakume horren inguruan, lenguaia performatiboekin jolastu dugu gure lenguaietara ekartzeko eta gaur egunera ekartzeko historia hori, ez? Emakumearena eta garrantzitsua izan da eta oso motivantea eta oso polita izan da emakume horri buruz ez genekila ezer. 21. Mendeko emakumeak 19. Mendeko emakume bati galdetzen dizkio gauza pilo bat, zalantza pilo bat izan ditugu eta hori ere plazaratzeko aukera eman digu ikuskizun honek. Ez dakit, Josefa nolako emakumea zen, nolakoa zen gero heriotza, bere senarraren heriotza pasa eta gero, sinesten zuen amodioan, desioan, ies egiteko gogoa izan bazuen noizbait, ez dakit, edo performance baten protagonista izango balitz, zer egingo luke, ze kontatuko luke Josefak. Bi mundu. Oraina, gaur egungoa, eta pasaden mendekoa. Ogiak izketan baleki lanaren atzean bide badago. Eta bide horretan pertsona batzuk. Eta pertsonaia batzuk. Batzuetan pertsonaiak pertsona bihurtuko dira eta beste batzuetan alderantziz. Eta Josefa de Mujika nor izan zen? Ze ari zen okindegi batean. 1896, baina 2021, ongitorri.